etxon, bakarrik esan, Virginiak, bera lehen eskuntzako koordinatzailea dela, eta gaur kontatuko dozkula zer da visual thinkinga eta zertarako erabiltzen dugu. Bai, visual thinkinga, bada ideiak antolatzeko modu bat, ez? Eta nahastu iten dula, nik hitz egiten dudan bitartean, sai, atzok, ez pentsa enbora asko duzen nuen, nik atzon ere bura grabatu nuen margotzen. Lehenengo gauza esan behar detena, visual thinking egiteko ez duzu izan behar margolari ona. Eki behar duzuna da, batez ere gogoak ipintzeko ideiak irudien bitartez, bale? Orduan, neuke orain hasi berri naiz marrasten ze batekin, tabletekin, baina banez boko 0.0 eta gehiago gustatzen zait paperian. Rollo bukoliko igual izango da, baina gehiago gustatzen zait paperian. Hemen agertzen den moduan, nik egiten dena da, visual thinkingekin egiten dena da, ideiak plasmatu paperien irudin bitartez. Nik erabiltzen dut, orain irakaslean, esan behar dut ingelesko irakaslean naizela, baina duela hiru urte bertzegunen nagusian nagola, eta neuk hartzen dut, visual thinking erabiltzen dut, batetik, bileretako aktak olakoak egiten ditut. Jardunaldietara joaten naizenean, laburpenak horrela egiten dut. Zertarako, bi helburu ditu, batetik, aria ez galtzeko, askotan joaten gara bileretara eta norbait dago zerbait esaten da zu beste gauza batzuetan pentsatzen. Nik honek ematen dit zentratzeko abagune hori, ez? Eta bestetik egiten dudana da nola kontzentratu behar naizen asko hartzeko benetan importantea dana saiatzen naiz hori erreala egiten eta erresa egiten. Eta nik uste dut, eta horrela da, zebatzuek jada egiten dute klasean, ikasleekin erabiltzeko oso, ez dakit nola zan, oso... Tresna. Ez da tresna, da modu bat erakartzeko ikasleak. Eramateko, ez da... Lagunak izateko eta gauza. Ez da lagunak izateko, ba, da ideiak... Bebai da ere sormena apur bat ikartzeko eskolara. Ze uste dut, eta hodan ere gauza bat nik beti Josirek iritzietan detena, niri eskolak kastratu nindun modu horret, ez? Ni naiz pertsona bat asko gustatu edukastrazion edo, ez? Edukastrazion. Bai. Niri txikitatik margotza gustatu zait, baina derrepente asartu ninduten gela batean eta ez ninduten uste margotzen ez balin bazan marrazkiko klaseetan, edo plastikako klaseetan. Baina niri, bizitzen zehar, nik hau egin dut beti. Zoko pasako orain jarri diote izen bat, eta hor dauzkazuen ekarritu liburu batzuk, hor hartzean dode liburu batzuk, baina daude aditu batzuk ipili diotela izena, eta gainera teorizatu indaue. Baina, batez ere da ideiak sortu. Eta iturria zein da, pues, sormena. Niretzako iturria da sormena. Ikusten duzuenez, ez tezu, adibidez hemen dagoen lehenengo pilula orkestu duen nire irakasle oia, izan behar bat bat. Ni baino asko sobetu margotzen du, eta bi estilo diferente, bai baino berak eta bai nik egiten dugu visual thinking. Eta gure ikasle hori elarazi behar dugu, ez dugu moztu behar, ez dugu moztu behar gure ikasleen sormena. Batzutan bilereta egoten naizen, aurrekoan egon ginen bilera hor punposo horretan, nik egiten dut. Eta gaina batzutan provokatzen. Diot, haber nolo retortzen da ez dakar, nuna bilera eta margotzen. Baina, beste batzuk bestela akta hartzen nahi nintzen. Zabaldu behar dutugu ateak sormenari, eta beste egiteko moduetari. Ai, Maria, purisima. Eta, ez kebos minutu ditu, orduan guai dago, bukatzen denean bukatu behar dut. Eta, lehen osan deten moduan, bada eskolara eramateko, eta guk galduta ditugun ikasle batzuek erakartzeko be bai, ez? Minutu bat, ez ki minutu bat falta da manu, badaki. Eta bukatzeko, esanan beharra dokat, azten zarenean ezin dezu paratu. Nik zazpi urte egin nituen margoketa, margoa, eta ez marrazketa,
eta orain ezin dut besteik egin, o sea, ez dakit nola esan, orain ezin dut beste modu batean egin. Lanetik. Orain hauek dira gakoak, ez? Oso azkargoa, baina lehenengoa behar duzuna dago goaz, bigarrena izan behar duzu koloreekin. Nik adibidez hiru kolore bakarrik erabiltzen ditut, beste batzuk beste gehiago erabiltzen dituzte. Konektoreak eta ideia konkretuki ideia bat helarazteko zea bat, irudi bat konkreto hartu eta beste gozu intu ez, eta hori, eta non stop, osea, hasi eta ezingo duzu paratu. Ke asko, no? Ke agobio, no? Oso minguta nago, ez dira tenista estratzaia da, ikutero itzengo dugu zuketa bilok. Ba, estratzen dugu guguzte baino gehiago. Bueno. Bizitzen ez diatorrelako horik handeitu. Urrengo pilula, Begoña Otxoa...